Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon urteko astelenik gogorrena gaindituta, gora bihotzak, honek soiliko bera egin ezak ez dago margenik beraka. Gora bihotzak, oso gora, gorago, goraino, zeruraino. Izan ere, hainbat herrialdetan globoan igotzeko eguna ospatzen dute gaur. 1783an Jean-Paul Blanchartek globoan egindako lehen hegaldiaren omenez. Baina hankak lurrera ekarrita, gaur urtarrilak 9 energia estatikoaren mundu eguna da. Pentsatzen dut, egunaren aukeraketak arrazoi zientifikoren bat izango duela, baina gaurko efemeriden protagonistengatik ere izan ziteken. Bertako beiratetik sartzen diren euski izpien energiaz berrekin. Ta mineman arte zure falta izan ez da musa hoberi. Ileak tente jartzen baitzaizkigu gaurko protagonisten energiarekin. Elektrikara sentitzen dugu Simone de Beauvoiren hitzak irakurtzen ditugunean, kalambreak sentitzen ditugu Joan Baez entzuten dugun bakoitzan, eta karranpak sentitzen ditugu bihotzean Ana Tere Berruetaren kasua aipatzen digutenean. Gaurko egunez jaio zen Simone de Beauvoir 1908an Parisen Mojen ikastetxeko hezkuntza katolikoa jaso zuen, baina 4 urte zituela jakinmin intelektualak fede krisia eragin zion, eta matematika, literatura eta filosofiarekiko interesa sendotu zitzaion. Sorbonan filosofian ikasketak Jean-Paul Sartrerekin harremana, irakaskuntza, Les Temps Moderns aldizkaria eta nola ez liburuak. Gai politiko, sozial eta filosofikoei buruz eleberriak, entseguak, biografiak eta monografiak idatzi zituen. Bigarren sexua adibidez, feminismoaren bigarren olatuaren bultzagarritzat hartzen dena. Zorionak eta eskerrik asko Simon, zauden lekuan zaudela. Simone de Beauvoirak hautsak arrotzen bazituen bere idatziekin, Joan Baezek hautsak arrotu zituen bere abestiekin. Protesta kantaren erregina gaurko egunez jaio zen 1941. Ahots indartsua, zorrotza, soprano baten ahotsetik hurbil, vibrato kontrolatu batekin, 70ko hamarkadan bilakatu zen protesta kantuaren ikur handia, Vietnamgo gerraren magalean. Hippie mugimenduaren alde, Txileko diktaduraren aurka, Nixonekin zorrotz eta Kataluniako mugimendu independistaren alde, Joan Baez beti errebelde. Beti. Voice I'd known a couple of light years ago, heading straight for a fall. As I remember, your eyes were bluer than robin's eggs. My poetry was lousy, you said. Beauvoir eta Baezek kalambreak sortzen dizkigute bai, baina beste kalambre mota bat sentitzen dugu Ana Tere Berrueta izena entzutean. Bihotza uzkurtu eta zaineldu bat sentitzen dugu. Gaurko egunez, 1980an, Ana Tere Berrueta 19 urteko gaztea bortxatu eta erail zuten eskuin muturreko indar parapolizialek Loiun. Euskerako klaseetatik etxera bidean zioan. 1980ko urtarrilean dakigula 4 emakume bortxatu zituzten eskuineko indar armatuek Euskal Herrian askoz gehiago izan ziren hurrengo hilabeteetan. Nazkatu gaituen matxismoa. Eskerrik asko bozkatzea lortu zuten haiei. Eskerrik asko emakume guztion izenean. Ta indar asko gaur sufritzen ari diren haiei. Indar asko lortuko baitugu azkenean. Segi borrokak dituzten eta ez dituten. Eta giza eskubideen eta indar polizialen gehiegikeriarekin jarraituz, Rigoberta Mentxu aipatu behar dugu. Gaurko egunez jaio zen Mentxu 1949an, Guatemalako kitxea, indiarren eta giza eskubideen aldeko borrokalaria.
1982an bakearen Nobel saria eman zioten mundu osoan zehar giza eskubideen alde egindako lanagatik. 1980an poliziak bere egitea hil zuen, baina bide baketsua hautatu zuen Mentxuk nekazarien eskubideen aldeko borroka egiteko eta funtsean giza eskubideen aldeko defentsa egiteko. Se van llevando la memoria, queda en la historia una mancha, un borrón. Mientras el resto sufre amnesia, un viejo recuerda una canción de aquella lejana batalla. Egia izango da elektrizitate estatikoaren eguna dela, az energia dagoen giroan, egan egiten hasiko naizela sentitzen dut. Bai, egan volare en el blu dipinto di blu. Felice di stare lassù. Volavo, felice. En alto del sol. Ara, Domenico Moduñoren espiritua sartu zaio barruraino. Gaurko egunez jaio zen Domenico, Italia abeslari eta politikaria. Gaztetan, Erromara joan zen zineman aritzeko asmoarekin, baina berehala abeslari hasi zen. 1958an Sanremoko sari ospetsua irabazi zuen Nei blu dipinto di blu. Edo, volare, abestiarekin. Domenico, cosa fai? Volare, oh, cantare, oh, nel blu dipinto di blu, felice di stare lassù. E volavo felice più in alto del sole ed ancora più su. Egan egin beharko dugu. Gaurko egunez, 1923an autogiroaren lehen hegaldi arrakastatsua egin zuen Juan de la Cierva asmatzaileak Madrilen. Utzi autogiroak, helikopteroak eta hegazkinak Loiuko aireportuan Iberiako lurreko zerbitzuen lanuzteak indarrean jarraitzen du. Beraz, gaur, oinez. Distantzian bidaia egin beharrean denboran egingo dugu, hain zuzen ere Maialen Teiabide barkerok denboran bidai bat arimak sendatzeko proposatu digu eta. Eta gonbidatu gehiago ere bai, Josain Kanatxe dator gurera. Iragan udan, Euskal Herrian bizi diren jatorri ezberdinego 8 gazterekin egindako bidaia baten inguruan ondu duten batera dokumentala aurkeztuko digu. Eta Julian Rodriguezek Txano Gorretxu eta 3 txerritxo gorrak liburuak aurkeztuko dizkigu. Ipuin klasikoak egokitu ditu gor komunitatearekiko sentsibilizazio lanak egiteko. Eta Amaia Zubeldiarekin etorriko da ark egingo dizkigu interprete lanak. Eta urtarriak 9 da oraindik. Garaiz gaude urte berrirako asmo onak berridazteko. Beraz, Xabi Tolosarekin hortaz jardungo dugu. Prest gaude beraz, gaurkoari ekiteko. Urtarriak 9 ditu gaur eta asteartea da ongietorri guztioi bigarren kafera naiz irratian zarete. Zuekin Jaun Andreok Julen Goiketxe Orbegozo jauna egunon. Baita zuei ere. Zuekin Jaun Andreok Goiuri Ezeizarandi Anderea egunon. Egunon. Eta zuekin hementxe izketan eri zeizuena. Inigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 688 du. Urtarriak 9, goizak 10 eta 14 minutu. Gu hemen 3 urrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko egunon guztioi eta baita txatean dagoeneko idazten ari zareten hoi ere.
Goizeko 10:06 minutu hementxe gara Ander Zubilagaren lan berriarekin, bere lehen bakarkako lanarekin, itxasoan elurra diskoko Sky is in Bloom kantuarekin, eta bide batez aurreratu behar dizuegu, bere diskoaren aurkezpen kontzertua urtarriaren 26an izango dela, Tolosako Topik aretoan, eta guk aste horretan, oraindik pixka bat falta da, baina bi sarrera zozkatuko ditugula gure entzuleen artean. Beraz, joan zaitezte mentalizatzen edo prestatzen, hori bai, ziur badakizue joan nahi duzuela, sarrerak erosi, baina bestela guk 22ko urtarriaren 22tik 25 astelenetik ostegunera zozkatuko ditugu kontzerturako, estreinaldirako sarrerak. Izatez ikusi dugu Gabon giroan opariren batera iritsi zaiola, eta ez dakit, biolina jotzen ere bukatuko te duen dionek, baina dagoeneko nik gauzatxo batzuk ikusi ditut, eta zuk asko dakizu, esaten ari zerrena baino gehiago dakizu. Julen Goikoetxe Orbegozo, zein da zure maite duta? Begira, nik maite dut momentu zailenetan ere indarra ateratzen duen jendea. Eta jarriko dut, adibide bat, esango dut zergatik. Asteburuan lagun baten ama hilda, gaixo pasado azken urtea, eta lagun baten ama hilda, eta atzo, hileta izan zen. Eta hiletaren amaieran, familikoak eta atera zirenerako, antxe zeuden, bi trikitilari, eta hasi ziren jotzen, fandango bat eta harinari jo zuten, eta hilden emakume horren alaba, gure laguna, dantzan hasi zen, eta bere izeba bat ere, bai, eta beraien inguruan, beste 12 erdi bat lagun ere hurbildu ziren, eta pixka bat harrituta ere geratu ginen, esaten duzu ez, horrelako momentuetan eta gero izan nuen aukera lagun horrekin egoteko, eta esan nio, ze momentua ez, horre, nire amari asko gustatzen zitzaion sueltoan dantza egitea, eta izan dut, barne borroka bat, hiletaren amaierarako, komenigarria ote zen, horrelako zerbait egitea edo ez, nire aitarekin hitz egin dut, eta bera ere ados zegoen, eta orduan, hitz egin zutela, herriko bitrikitilarirekin, eta horixe, eta dantzarena, erabate, bapateko izan zela, norbait impultsua izan zela, baina hori, dantzan hasi ziren, eta bereien inguruan beste 12 erdi bat pertsona, eta horixe, polita izan zen. Edarra, bai. Gogoan dut, orain anekdotat etorri zait burura, behin Donostian bazkaltzen nengoen estatu batutako lagun batekin, bazijoan urrengo egunean estatu batuetara, eta bazken agur moduko bat, eta arekin nengoela telefonoa, Aitor Furundarena, akordeonista zen, eta inigo, deitu ziateko haintxe, lehorretan, hileta bazioak eta soinu jotzeko. Baina nik ezin diat, eta hildana soinu jole hauan, eta arke, bere hietan nahiko ziala eta soinu jotzea, eta inola hotan, ni nola nahon. Aitor Furundarenak akordia zer jotzen duen, eta nola jotzen duen, eta beste hau, nola nahon, iesan bazkaltzen txakoli botiat irikita, aste arte buruzuri bazen, baina artean nuen irratsaiorik egiten, eta egun batzuk horrela zentziar libre izaten dituen. Eta, jungo nahi sentitu nuen kompromiso hori, akordonista baten hiletan eta norbait jo beharko du, eta arek nahi omen zuen La Princesa del Akordeon izeneko pieza bat jotzea, eta gero beste zerbait, eta iritsi nintzen ara, eta aixe familia, eta borroka pixat egin bari izan genuen, Muniakara bidalitako apaiz bat zuten orduan, ez da gile horretan egoera aldatu duen, baina gaurko egunez aukeratu zuten Munia. Bai. Eta antxe, pixkat borrokan, pixkat trampaka, pixkat esan ez repertorioa, elizkoia du izango zela, edo ez dakit, edo musika klasikotik zerbait hartuko nuela, eta antxe sartu nuen ez dakit erriko neskatxa maiteren zatiren bat, eta garaziko herria, edo ez dakit zer, eta bueltaka, eta improvisazioaren bat, eta ingenun. Baina bereziki gogoan dut, familia ze eskertuta zegoen, oso apateko zerbait izan zen, nik arratsaleko 3etan jaso banuen deia, o 4etan, berandu xamartzen, hileta zazpitan zen, ez zen margen ondirik, eta nik banera denbora asko soinua joabe, beraz izan zen pixatola bapateko zerbait, baina atera zen, eta oso politi izan zen gero familiaren eskerron sentsazio horiz, oraintxe ez da ikusiko banitu gogoratuko nituzkeen, baina gogoan dut oso politi izan zela, eta bide batez hori ere, badan nere maite duta, baliatu dut anekdota, eta maite duta biak bate bihurtzeko goiuri. Zein da zurea? Hori trampa da. Badokat beste bat, lasai. Julenen maite dut hartu dezu eta... Badokat beste bat, zu lasai. Venga, bota.
Ez, baina bukatzeko. Ba, a ber, lehenengo irakurriko ditut hemen dozkadanak eta gero esango dut. Gorkak idatzi dugu egunon, etzela ikusten, ikusten omen gaituzte dagoeneko, bai. Bere maite duta da Gorkarena 2024ko proposamenak. Gizon taldea Oiartzunen, bertara izena eman du eta Oiartzunen duela aste batzuk, hilabete pare bat edo aritu ginen hitz egiten gizon taldearen inguruan eta bertan izena eman duela pandero ikastaroa eta tarteka zinera. Hoi dira bere asmo berriak. Hori guztia dagoeneko lanean dagoela, kulturzas kudeatu behar duela, eta Euskal Herriko kontzertu guztien eta emanaldi artistiko guztien 180 erabehintzat joan behar duela. Ez da makala, Gorka Santestebanen lana. Eta ni jungo naiz topikera, ze guapok azaltzen zeaten Julen makillatu zea? Enuk esango banik, Julenek makillajea duenik ere. Ez. Beste batzuk badaukagu, nik ez dut nire bura makillatu gor, nik izan badaukat, baina Julenek gustut izan ez duela. Ez daukat. Baraz, igual izango da mengo argia edo, lenguan ikusi nuen, gure kamarak ere baduela, Instagrameko beste filtro moduko horietako bat, bai, akaso nerea bai dago jarrita, hori izan daiteke. Beauty daukazu jarrita? Igual beauty dauka, bai, zerbait bazegon hemen, kamara, ez daukat. Badago hemen retokar, mi apariencia jartzen duen bat, nabaritzen duzuen. A ver. Bueno. Kiston alde, ezta? Bai. Ba, horixe, nire maite duta, gaurko egunez jaio zen Simon de Beauvoir eta duela astebetetxo izango da. Duela 3 egun Errenteriako udal liburutegiak publikatu zuen argazki bat esanez 14 urte beranduago itzuli digute liburua. Eta mendio, el segundo sexo, la experiencia vivida. Eta Txioaren komentarioetan murgildu gara eta galdetu dute, ze aitzaki jarri zuen, eta nonbait, liburua hartu zuen ark, atzerrian pasa dituela urteak 14 urte. Liburu hau 1985 esango nuke idatzi zuela Simon de Beauvoirak, itzulpena gaztelera egiterako akaso urtetxo batzuk pasako ziren, 30 bat urte baditu gutxinik liburuak eta erdiak pasa ditu norbaiten etxean. Obarioak edo barrabilak ere behar ditu, baina haizu. Entregatzeko ere, bai, Entregatzeko ere ausardia behar da, beraz, da. bata bestearen pare jarriko ditugu. Nik izuna jakin edut. Ez dut aipetuko nork, baina Jonez Eiza. Dago, Tolosako liburutegian zigortuta 2055 urtera arte. Benetan? 2055 urtera arte? Benetan. Zer egin du? Ez dakiela dio. Kontua da, nire lagun bat hasi zela liburutegian lanean, eta nik txartela galdu nuen, eta orduan, esan nion, mesedez egingo diazu txartel berria, eta orduan sisteman sartu zutuen nire biabizenak, eta esan zen, baina hemen zaude, eta ez, zurean nahiarena da, noski izan abizenak berdinak, eta hemen dago, eta berta, sartu zen, kuixkuixatzera, eta Jonez Eizarandia zigortuta liburutegian 2055 urtera arte. Jonez Eizarandia mendi besarkada bat, bizitza akatsa konpontzeko hori izaten da. Kontua da ez dakigula zergatik. Ez dakigu zergatik, berak ere ez daki? Ez. Ez du galdetzera joan nahi ere. Eta libururen bat behar badu, eskatu bezala, eta mago ditu, Horregatik bintzat ez da dira, erekorrik gabe geratu. Ez daria lapurretan ibili bere arreba bezala. Hori da. Buruz gora, bakez flotatzen ari noa. Eta Goiuri Zeizaren maite dut ere ezagutu behar dugu, bixi-bixi, Goiuri. Bai, bixi-bixi. Noiz baita ipatu izan dut hemen erlatibitatea gustoko dudala. Oda, niri gustatzen zait konturatzea, badibidez, ni ez naiz bat ere futbol zalea, ez dut futbola jarraitzen. Orduan, hemen irrati aurretik pasako balitz Lenormand, Realeko jokalaria, enuke jakingo. Ez dakit ze itxura... Bira, esango dizut gauza bat, pasako balitz, akaso gonbiatuko genuke gure pianoa jotzera, ze duela gutxi godu bideo bat, Lenormandek, esango nuke para Elisa jotzen ari zela. Bai? Bai, eta hilobek bia luziaten, bai. Nik bian, Lenormania horpega jartzen diot, beste asko hori ez, baina berari bai. Zuk esan barko zenioke, zenik ez dakit ze itxura duen. Eta beste askorentzat izango da, nola da posible ez dakizula norden, Realeko jokalaria da, eta telebistan agertzen da askotan, eta gustatzen zait, zuretzat oso famatua den norbait, agian zure ondoko norbaitentzat ez dela. Eta uste dut hori aipatu nuela behin, orduan gaurkoan aipatu nahi dut egunekin gustatzen zaidala hori gertatzen denean. Hau da, abenduaren 25 izan daitekela, batentzat sekulako egun garrantzitsua eta pertsona horrek pentsatuko du abenduaren 25ean
mundu guztia dagoela bere familiarekin bazkaltzen, etxean, bazkaria egiten, ospakizunetan, eta gustatzen zait, geroz eta jende gehiagoak horrelako egunetan plan alternatiboak egiten dituela. Batzuetan behartuta, besteetan hala nahi dutelako. Baina gustatzen zait pentsatzea, eguna bat dela, beste edozein egun bezalakoa dela, 24 ordu dituela, eta badagoela jendea, egun horretan, beste zerbait egiten, zerikusirik ez duena gabonarekin. Edo, inauterietan. Zuk Tolosarra naiz ni, eta orduan nik pentsatzen nuen, txikian nintzenean, ostegun gizenean, Tolosako 20.000 biztanleak kalean zaudela ostegun gizen ospatzen. Gerora konturatu nintzen, unibertsitatean hasi nintzenean, ez dela jaieguna ostegun gizena, eta nik joan behar nuela, unibertsitatera beste edozein egun izango balitz bezala, eta orduan hartu nintzen, trena hartzerakoan, han beste 100 pertsona zeudela, beste edozein egun izango balitz bezala lanera joan behar zutenak, eta beraientzat, naiz eta ostegun gizena zela zioen egutegiak, beraientzat beste edozein egun zela, eta jarraitzen zutela bere eguneroko arekin. Eta orduan gustatzen zait erlatibitate hori. Erlatibitatea edo besterik ez dagoena, parranda ezin duzunen egin erlatibitatea ditzen zaio. Nik guztionekin lotuta, azken osatxo bat ez du nahi grintzi izan, baina mundu guztiari da urtarrileko aldapa eta egun ilunek eta egia esan pozarren nabil, gabonak bukatuta pixket normaltasun hau itzuli dela, eta argia luzatzen ari dela, eta gero eta berandago joan gaitezkela mendira arratsaldez, eta horrelako kontuekin. Goizeko 10:28 minutu, bagoaz gure urrengo gonbidatua aurkestera. Hau dena diotze gero, Maialentia bidera ustez badatorrela, aldaparekin bueltaka, eta gure kolaboratzaile guztiek badabiltza hor urtarrileko aldaparekin, eta, ondo ze, jende gehienak badu, baina ez dugunak ere bagara, eta zuei entzule hon artean zaudeten hoi gure aitortza ere egin behar dizuegu. Keep calm and bigarren kafea. Biderdian biluzik nau, hortozik nabil asfaltuan gainetik, atsegina egiten zait. 2023ko abuztuan, Euskal Herrian bizi diren kultura eta sinesmen ezberdineko 22 eta 29 urte bitarteko 8 gaztek elkar bizitza proiektu batean hartu zuten parte. Egitasmo hori, Eusko Jaurlaritzaren enkarguz iritsi zitzaion Monsori, inteligentzia emozionalaren eta sozialaren alorrean dihardu lanean Monsok, eta hainbat egunez ibilaldi bat egin zuten aipatu 8 gazte horiek. Elkarrengandik ikasteko eta barrura begirako hausnarketak egiteko balio izan zien gainera ibilaldi horrek, besteren artean, mezkita bat, Begoñako basilika eta adinekoekin lan egiten duen aspaldiko fundazioa bisitatu zituzten. Monsoko Josain Kanatxe eta Diego Rukurde Korralek dokumental batean bildu dute egun horiek eman zutena eta duela egun gutxi aurkeztu dute. Horren aitzakian, gonbidatu dugu Josain Kanatxe bera bigarren kafera. Egunon eta ongi etorri, Josain. Egunon, eskerrik asko. Zer moduz gara? Oso ondo. Bueno, Josain, pentsatzen dut, zinema zuzendari eta gertatzen zaien modura, ez? Ordu asko, denbora asko pasa dokumentala egiten, eta orain ja argia ikusi duenean, edo lehendabiziko aurkezpena bintzat egin denean, batek nolabaiteko lasaitasun bat edo hartuko duela, ezta? Bai, egia aurten bigarren ekitaldia izan dela, eta aurreko urten nik bakarrik egin nuen agintzari kooperatibarekin, gizarte kooperatibarekin, eta ez genuen euki inolako, argazkiak baina inolako horren memoria berriz berpizteko dokumentalik edo bideorik, orduan aurten bai egin dugu apustu potolo bat dokumentaltxo batean biltzeko, eta oso pozik gaude egia zen. Lanantzko, mandizue lan handia suposatu du? Antolaketa, bidaiak berak bai dauka antolaketa aldetik lande xentea, eta gero egia da, Monso da Diego eta nire plataforma bat sortu deguna, baina bi mundu ezberdinetatik gatoz, ni irakaslea, hezitzailea, eta gaur egun
harrera etxe bateko zuzendaria naiz, eta formakuntzak ematen ditut baita, hezkuntza munduan eta gurasoei eta hola, eta Diego dator baita ere inteligentzia emozional konkretu batetik baita ere formakuntzak eta ematera. Eta bildu ginen, ezagutu ginen duela urte terdi edo eta Monso sortu genuen, eta bertan kokatu da aurtengo bai bidaia eta bai dokumentala. Bai? Eta berak eduki du edizio alderdi lan, bakizute, lan asko daukan alderdi hori berak egin du, gehien bat. Esan dugu, Josain, Euskal Herrian bizi diren eta kultura eta sinesmen ezberdineko 22 eta 29 urte bitarteko 8 gazterekin egin duzuela dokumental hau oinarritzen duen bidai hori. Konta iguzu, proiektua bera nondik datorren? Proiektua dator, Steve Jobsek esatezun atzera begiratzen dezunean denak lotura badaukala, ez? Eta ni, Orion jaioa, hiru anai arreba gara, kultura ezberdinetako parte hartzailea naiz nolabait, ez? Euskalduna, baina bai da ere Marokoara, Afrikarra, batzuetan sentitzen naiz, baina oso Gipuzkoarra ere, oso Oriotarra. Orduan, nire lanagatik ados komisioko idazkari tekniko bezala aukeratu eskeni ziaten postu hori, eta ados komisioak egiten duena da komunitate islamikoa eta musulmanaren, euskadikoaren eta gobernu eta gizartearen arteko nolabait elkar ulertze hori erreztu, ez, nolabait, eta bertan egonda Tolosarradan Jonan Fernandezek bai erlazio polita sortu genuen, eta ikusita pixkat nik nire lana eta nundik nentorren, eta esan zidan behar zutela nolabait ados komisio barruan kokatuko zen nolabaiteko proiektu bat, ez? Eta horri txuri bat eman zidan, konfidantza osoz, eta hau aurkeztu nion, eta egia esan oso pozik bigarren urtez egin delako, eta gure intentzioa eduki, bai instituzioen laguntza eduki edo ez, urtero egitea da, nolabaite egitea. Esan duzu horri txuri bat jarri zizutela aurrean, eta zuk proiektua da aurkeztu zenuela, nola bete zenuen ze proiektu? Izan da, zuk aurkeztu duzuna. Bidaia, lehen aipatu etena, ez? Ni beti egon naiz bi kulturen artean. Batzuetan han egon da hemengoan nintzela esaten zidaten, hemen egon da hangoa. Orduan, nik beti ulertu dut molde batzuk puskatu behar direla konbibentzi osasuntsua edukitzeko denon arten, eta bai gizartearen aldaketa eta hobekuntza dator nik uste konbibentzitik. Hau da, elkarre bizitu egoera ezberdinak, eta bertan sortzen diren emozioek elkartzen gaituzte, gure ezberdintasunetik aparte, ez? Horrek lotzen gaitu asko emozioak eta adibidez futbola, ez? Egon daiteke politikoki ezkertiarra edo eskubikoa, ez? Real Madriden adibidez edo Realean, baina Realak irabazten dunean, ez? Besarkatzen dira eta emozio horiek sortzen dute gizarteak behar duen elkartasun hori, ez? Alde batera utzita ezberdintasunak. Eta hortik pixkat. Elkarbizitza aipatuzu konbibentziaren alor hori, horretarako argi zenuen ezinbestekoa zela gazte kuadrilla hainbat egunetan elkarrekin bizitzea? Bai, elementu ezberdina daude, ez? Nahi guzti zait asko faktor limitante, ez? Mugatzen dituzten elementu konkretu batzuk, eta bat da batera egotea barkatu. Batera jeiki, batera gozaldu, batera pasa bat besteari azukrea, batera parregin, batera negarregin, ez? Egin genuen, bai aurreko urtean eta bai aurten. Eta batera egote horrek inungo berriz errealitate utxera jungabe, hori, faktore limitante bat zen ere ustez eta oso positiboa. Orduan, konbibentzia horrek zentzua edukiko luke etxera bueltatuta gaualdean lo egitera eta berriz bueltatu, baino ez zen berdina izango. Eta zortzikote hori
dokumentalan agertzen den gazte kuadrilla hori, ez dakit, bolondrez aurkeztu ziren beraiek edo nolako izan zen hautaketa hori? Bueno, printzipioz, lehengo urten bai izan zen zailagoaz, proiektu berriak direnean, bueno, zer da hau, zer suposatzen du, azkenen adintarte horretan jende asko udaran lanean dago, eta ez badago lanean praktiketan, eta bestela dago bidai bat egiten, eta orduan zaila izan zen aurreko urtean, baina bueno, horre EGK-aren Euskadiko Gazte Kontseiluaren laguntza eduki dugu aurten, eta bai egin deguna da filtro moduko bat erabili nolabait, hori gehiago nire lana izan da, nolabait hizkuntza menperatu behartzen nolabait bertan parte hartzeko, ze azkenean lehengo urteko eta urtengo ezberdintasun nagusiena izan da Monsoren sarrera, ez? Digok eta nire artean egin deguna da gatazka bera landu. Gatazkaren emozioen sorrera, violentziaren sorrera. Osea, edozein kuadrillan edo familian sortzen diren gatazkak landu oinarrian dauden emozioekin, ez? Eta horretarako dokumentu batzuk landu ditugu, ariketa batzuk egin ditugu, eta hori dena nolabait benetan lantzeko ondo hizkuntza behartzen, ez? Eta bai, lehen urten bai eduki genuen zailtasun hori, eta urten plus izan da, ez? Zailtasun gehiago eduki dugu alde batetik, baina errestasuna baita ere EGK-aren laguntzagatik. Zeharkaldi bat, erakusten du dokumentalak, leku ezberdinak bisitatzen dituzu, eta artean hemen Tolosa bertako mezkita ere bai, esan dugu, Begoñako basilika ere bai, aspaldiko fundazioan ere agertzen zarete, nola reakzionatu du gazte talde honek horrelako lekuetan, mezkita batean, basilika batean, heldu zarrekin? Dokumentalen ikusten den moduan, azkenean, leku horietan egoera normal batean, ez, edo arrunt batean, edo rutina batean sartuko ez ziren gazteak dira, ez? Guatzen ari zaiz, Unai, Donostiko gazte bat, oso tipo ona eta jatorra 20 gutxi urte, eta esatezun, nik mezkita baten sekula, igual ez nintzen sartuko, ez? Eta alderantziz baita ere basilikan, ez? Musulmanak diren pertsonak, nola jaso zituzten, eta horrek emozio ezberdina sortzen dituzte, bai? Eta horrekin landu daiteke asko elkartasun hori eta batera kontzeptu hori, ez? Kamera aurrean agertzen dira, gazteak dokumentalean, ez dugu spoilerrek erantzekorik egingo, jendeari esango diogu, ikus dezala dokumentalak hori ipatuko dugu, non ikusi daiteken eta hori, baina kamera aurrean gazteengatik askotan Josein esaten da, ez, egun guztia mugikorrekin eta egoten direla bideotxoak grabatzen, argazkiak ateratzen, baina gero kamera baten aurrean eta mikrofonoa jartzen zaienean, kaso espresatzea kosta egiten zaiela, dokumentaleko testigantzak oso benetakoak, gordinak eta unkipenetik egindako testigantza dira. Bai, eta esate dizut, momentu askotan negar egin dugu, batera, ez, eta benetan espresatutako emozioak dira, eta hori mito bada, ez. Nolabait denok behar dugu, ez, inguruan landare bezala, ez, sortze baldin bada inguru egoki bat, dokumental honetan ikusten da, argi eta garbi, oso ondo azaltzen dutela beraien emozioa, beraien oso zintzeroa direla, ez? Oso zintzoak, beraien anedota bat, ez? Batek esatezun, nik mezkita ikusiet, Tolosan, arabieraz ikusi dutitzak, eta peligro etorri zait burura, ez? Eta, ze ondo esan dezulako, ez? Azkenean, horrekin zerbait landu daiteke, inkluso aipatze horrek bakarrik badaukaia gogoeta bat barruan, ez? Asko tira behar izan diezue, adierazpen horiek egiteko, edo behin bidea emanda beraiek izketan hasi eta beraiek ateratzen zitezkien? Bueno, guke egin deguna da asera bat eman, eta asera horretan hitz bat, esaldi bat, galdera bat, eta gero esate zutenarekin nolabait, leku batera eraman edo bestera, ez? Beraien benetazko
nahiak eta emozioak azaltzeko. Diok eta nik badaukagu esperientzia horretan, beraz ez da zaila izan guretzako. Egitasmoaren hasieran zenituzten helburuak bete dituzuela esango zenuke? Bai, gainera, dokumentalaren lana eta kostu azkenean diok eta biok apustu bat egin dugu, nolabait, eta oso pozik gaude apustu horrekin, ez? Azkenean, deno daukagu ogibide bat, eta, azkenean apustu hori egin eta hain erantzun hona edukitzeak, oso arro uzten gaitu, ez, gure lanarekin eta gaztetxoen esperientziarekin, ez? Nik Josen Garbi esango dizu dokumentala ikusi nuen amaitu zen eta lehenengo ideia etorri ditzea edan esan nuen, hau empatiaren aldarrikapen bada. Bai, izkiala da, bai. Azkenen gatazkak beti sorrera berdina, jatorri berdina daukate, bai? Eta gizarte batean osasuntsu bizi ahal izateko gatazken kudeaketa horrek garrantzi asko du. Eta gatazken kudeaketa horrek, ez, behar du emozioetara jotzea. Eta hor egiten dugu lan asko diok eta biok. Elkarbizitza proiektu honetan, ibilaldi honetan, zeharkaldi honetan parte hartu duen gazte kuadrilla horri aurre iritzi asko bidean geratu zizkila esango zenuke ibilaldiaren amaieran? Bai, bi aldetatik, zehazkenen eukegin ditun baita ere jenak, ez? Mena izan ziren gaztetxoak eta batek esatezun, ez? Nik sekula ez dut bazkaldu marokoarra ez den pertsona batekin. Edo ez nahiz egon kuadrillan edo ez dut sekula eta 25 urteko gaztea da. Orduan hori gaur egun Euskal Herrin existitzea ere, ez, nik badakit existitzen dela, ez, baina jendeak eluke sinistuko, ez, mendira, zure arraza, Euskal Herrian, ez dut esaten, ez tekit, Marokon edo zure arraza ezberdinetako pertsonatekin ez egoteak ez da behin, horrek nahi gauza asko esaten dizkit, ez? Eta bai, bi aldetik puskatu ditu molde asko. Askorako ematen duen gaia izan daiteke, gu gaur Josen Kanatxe esan dugu, batera dokumentalaren inguruan aritzeko gonbidatu dugula, dokumentalaz askoz gehiago hitz egiterik ez dugu nahi, esan dugulako, jendeak ikusteare nahi dugula. Josen, Orion egintzen duten aurkezpena, bertako ikastetxean, zer moduz joan zen, ikasleek ze reakzio? Bueno, ikasleek ikusi zuten emozioen espresio polita izan zala, hori bai jaso genuen ikasleen gandik, bai Orioko Herri Ikastola eta bai Zaragoetako ikasleekin egin genuen, DBH-ko ikasleekin, eta gehien bat jaso genuen bai udaletxetik eta bai ikastetxeetatik aipamena, ez, oso egokia zela, ez, gaur egun multikulturalidadearen gaia oso gori-gorian dago, ez, oso politikoen eta agintarien ahoan dago beti, eta holako dokumentalek nik uste, edo proiektuek nik uste bai beste, ondartzaren beste aletxo bat dela, ez, horrelako proiektuak batez ere jarraipen bat baldin badukate, eta hori bai nahi dugu argi utzi barkatu, bai nahi degula jarraitu, laguntza eduki edo ez? Multikulturalidadea aipatu duzu askotan, gaia lantzeko ertzarantzatxuein bat izan ditzaken gaia izaten da, dokumental honek, eskola komunitatean bertan esate baterako, gaia lantzeko, hitz askorik egin gabez, dokumentala ikustarazi eta balio dezake. Hori da, bai, baina herri guztietan bezala, ez dago nolabait hezkuntzaren gatazka, hezkuntzaren kupoak, azerritarrenak, eta orduan, ondo etorri da nik uste Orion, eta beste ozein herritan, ez? Horrelako bideotxo bat eta momentu horiek. Beraz, pentsatzen dut, zuen aldetik, behin dokumentala eginda, dokumentala egiteko lana nekez hori hartu ostean, mugitu nahiko duzuela, ez da? Alden lekuetan behintzat, mugitu nahiko duzuela. Bai, hori da gure ideia, bai.
Eta- ez daukagu idei asko, jarlo hortan, ez gara bat ere jantziak, baina bueno, laguntza eskatzen nahi eta bai, nahi dugu mugitu. Eta zuekin harremanetan jarri nahi duena, ez dakit, Monsoren webgunearen bidez, edo Ados batzordearen bidez edo izango du, zuengan iristeko modua. Osea, nik Ados batzordeko kidea dagoeneko naiz, vale? Duela urte bete inguru utzi nuen, eta, bueno, nire Monsoren bidez edo nire emailera josainkanatxe@abildua.gmail.com, bai, bi esekin eta bi arekin, Josain Hori da. Kanatxe. Kanatxe. Hala ere, inor zalantza egiten badu bideekin, bigarren kaferia Hori da, datzi, hori da. zue dokumental honetaz aritu zinaten, eta guk nahi du gure herrira ekarri, eta beste, eta guk lotura lanak egingo dizkizuegu, zubilanak gustora gainera. Hori da, esandakoa Josain, eskerrik asko, batera dokumentala aurkeztera etortzeagatik, akaso beste kafe baterako ere gaiak ematen du, beraz aurrera gore izango dugu elkarren berri. Mila esker eta ondo segi. Mila esker zuei. Goizeko 10:47 minutu eta gu bagoaz bixi aurrera, ze oraindik ere zuekin 11:00 bidean Xabi Tolosarekin lehengoan kontatzeke geratu ziren hainbat urte berrirako proposamen xelebre xamar ere elkarbanatu behar ditugu. Keep calm and bigarren kafea. Esan dakoa, bagoa zela iraganera, esan da bezala Xabi Tolosarekin joan den astean denbora bukatu zitzaigun, baina baziren horre hainbatune xelebre zuekin elkarbanatu nahi ditugunak. Lau. Baina urte berriko proposamenekin ari zen Xabi Tolosa eta proposamen hoiei heldu nahi genien. Eta Xabi, badauzkazu proposamen mordo hemen eta oso interesgarriak, beraz, joan kontatzen, aurrekoan gastatu edo aipatu ez genituenak. Bai, beida, hemen oso tipiko izaten da, hau da, esan bezala, asmo onak neuzkan batzuk exotikoak, besteak pixkat normalagoak, inkluso baten bat daukat, agindu bezala idatzita dauketena, eta da, zintzilikatu zazu kuadroi. Denok daukagu kuadroren bat, edo posteren bat, orai. Hiru hoiek. Bauzkagu hiru. Deno dauzkagu kuadrotxoren bat, argazkitxoren bat, posterren bat, esan ez, bai, noiz betingoet, intzazu urte berria ondo hasteko, hartu eta zintzilikatu zazu behingo batikan. Juntzaitez ferreteri batea, erosi behar dituzun alkaiatak edo ez dakize, eta hop, hartazu. Hoidan ere proposamen /agindua. Zergatik osatzen zaiguen beste kuadroak zintzilikatzea? Akaso ez daukagulako oso garbi nola egin edo? Ez, nik nire erantzuna argi daukat alokairuan bizi naizelako. Eta orduan, zergatik ostatzen zaiguen beste ezin ditu dalako paretak zulatu? Bai, zulatu ditzazkezu. Bai ez, nik uste bai. Bai. Ineteke paretak azule joak ezbali madia behintzat, utzi barko lizueke. Nire kasu igual kontrakua batzutan ere, ni baitu gela pare batean nun kuadro pillo bat daude, eta kuadro bat kentzia, askotan erabaki hori hartu behar da ere, gelditzen dira hor bizi zurekin, eta oso zaila da esatia edo erabakitza ze kuadro kentzen desun. Bik nire etxean dauket... Bai, aldrebes funtzionatzen da. Bai, dena alderantziz, dena kontran. Nik dauket logelan pareta txuri puxka bi, ze baten armario dago behintzat, bat bi, 3 pareta, utxutxik, eta egunero behatzen dut esaten dut, zore jarri barra gukazu. Baina hortxe dara mate, laupa usturute paretek piskat zai. Beraz, igual urte berrirako asmoa izango da zerbait jartzea eta osatzea. Kosta egiten da. Hortxe nire proposamena, behingoagatik hori egiteko, eta goiur, serio naiz, alkilerren bizita ere, berez, legeak dio, nun ezin dizue adibidez, zu balin bazoaz, etxe hortatikan, eta zuloak egin balin badituzu kuadroak eta kolokatzeko, ezin dizue fiantzatik dirua kendu. Horregatik. Ze hori konsideratzen da eguneroko gasten normala dala, kuadroak eta jartzea. Horrez dago trampa bat, igual leio bat irekitzeko sukaldetik egon gelara, edo eta ez eska hainbeste zulokin ditut, azkenean leio bat sortu zan.
Horria, imaginatiboa balen bazea, bai. Hortxe proposamena. Gehiago dauzkat. Bat hola pixkat erresa, senzilloa, jende askok esaten du nahi ditula dokumentalak gehiago ikusi. Aha. Ez nahi dula, bere ikusentzunezko entretenimentuzko konsumoa nahi dula pixkat, intelektualizatu. Baina dokumentalak baldin badira, hori da, pixkat ikasi norbere burua pixkat kultibatu eta horrelako kontuetan aritu, ezta? Hori da. Orduan, nire proposamena, nola jende asko gero esaten duen, ingelesan edula praktikatu, nire proposamena da, ingelesez ikustea dokumentalak. Eta horretarako, dakartzkizuet bi web orrialde, guztiz doain dokumentalak ikusteko. Bat da docplus.com, eta bestea da NASAren web horrian plus.nasa.gov. Wow. Bi proposamenak. NASakoa, normalan bezala, espazioaren inguruko dokumentalak eta guztiz doain dauzkezue, batzuk bozak, besteak luzexeagoak, eta hortxe dauzkezue proposamen bezala. Eta lehen esan dizueten beste hori, docplus.com hau, bereziki ni ja konbendio batekin nator, ez dakit ezagutzen duzuen pelikula bat, orain dela urte batzuk 10 bat urte igual estrenatu zela, The Act of Killing, ezagutzen duzue? Ez. Ni izenak bere asko sonatzen dit baina. Bai, da oso polemiko izan zen bere garaian, ze dokumental bada benetan oso gorputz txarrarekin uste zaitu, baina oso interesgarria da. Eta komentatzen du, Indonesian 60ko hamarkadan gertatutako genozidioa provokatu zuen jendea, orain indarreko postuetan eta dagona, haiei elkarrizketak eta egiten zaizkie, eta musikal bihurtzen dituzte beraien txoriak, bai, eta beraiek protagonista bezala. Oso gaizki esplikatu dut, interesatzea balen bat zaizue, internetez bilatu dezakezue informazio pixkat, baina batez ere, iruditzen ziraragarria, ze hau bezalako dokumental famatu eta polemiko bat, guztiz doain ikusi daiteke orain, aipatutako web orrialde honetan. Beraz, docplus.com eta plus.nasa.gov. Hemen txari gara elkarbanatzen gure streamingean, baina, gov uberekin, plus.nasa.gov edota docplus.com, hartu zuen notatxuetan, edo zuen kuadernoan, edo nahi duzuen tokian, eta hortxe gomendio parean. Niri bat asko gustatu zaite, Xabi, hemen gidoian proposatu dizkiguzunen artean, eta da, audioak hobeto bidaltzea. WhatsApp audioetan lehengoan aipatu genuen komunaren kontua eta hor ezkara sartuko, baina ez mesedez, berriro ez. Audioen guzti horiek pixkat saiestea, alegia. Egin eskematxo bat zure buruan edo paper batean. Kaixo, esan nahi nizun, egingo dugu, egingo dugu azkenen larun bateko, hostia, giltzak, oi. Eta gero dator reviewa. Barkatu, esken jendeak inda nastu naiz. Esan nahi nizuna zan, larun baten, lehengon esan zenuten, itiko plana, naiz pentsatzen, da igual, ez dakit, nola ikusten zenuten, igual ja antolatzeko, edo reservatzeko nonbait afaltzeko, edo, ez dakit, igual, ez, lan bateako, jazta, ideia orain dela minutu bate, bota didazu. Eta idatziz, izango litzateke, larun batean galdera ikurra. Eta 3 minutuko bost audeo. Zein larun bateako. Altxaskoa. Xabi Tolosa, batzutan enkarguak egiten dizkizu, eta aurreko batean ere ez da gizeri izan zen, baina landu zenuen. Uste dute, behar dugula horrelako kodigo, ez da legala, baina behintzat marko bat, audiorak noiz bai eta noiz ez. Noiz bialtzen duzun audio bat zure erosotasun eta potra honditasunetik, noiz benetan eraginkorra izango dan, noiz beste pertsonarentzat ez erosoa den audioak entzuten aritzea etengabe 2 minutuko audioak kontatzen diozuna 2 lerrotan konta daitekenean. Ez hor badago, eta ez dakit nun dauden mugak, baina igual landu beharreko zerbait, gustoko dut, horren inguruan nik askotan pentsatu dut, pena merezi duen edo ez duen pena merezi, eta jagin dut nire barne lan pixkat alde hortatikan, eta badaukat materiala zerekin hau sakondu. Beraz, nire aurtengo proposamen bat izango da, sekzio parterako ondo prestatzea.
ez dut esan oain arte ez ditutela prestatu, nire sekzio apartak. Horrelakorik esan, ez dut esan, baina hortxe utziko. Ez baino bai, baina badakigu. Ez baino bai baino ez, da, hoxe, da, bizia. Gehiago, proposamen gehiago dauzkat. Hauen, audiokin ari garela, mobilaren inguruan geratuko gara, badagizue jende askok, sare sozialetan ikusten du putzu edo denbora putzu moduko bat, nun hasten zea TikTok bat ikusten, edo hasten zea Instagram bat ikusten, eta pasa dira 20 minutu, pasa ordu erdi, eta denbora galdu dezu. Honen inguruan, jende asko esaten du, saiatuko naiz mobila gutxiago erabiltzen. Baina, askotan laguntzaren bat ondo etortzen da hortarako, eta hemen txen nire gomendioak. Alde batetik, mobil edo mugikor asko daude, nun badaukazun orain jartzea, sare sozialetan ez tekizen bat minutu igarotzea, eta behin denbora hori pasatzen diren, automatikoki itxi egiten da. Ez da txarra, Ez da txarra. Egia da, pixkat, koinazu izan daitekeela, ze justu balin bazea, momentu horretan, gauza interesgarri bat ikusten, eta itzaltzen zaizu, eta zanez, justu orain, justu orain, baina aurreko, 19 minutuak ze. Hor kontutan aukitzeko zerbait da. Eta beste bat dago, ez da lain invasiboa, baina oso arraroa, ez dakit interesgarri irutzizet, eta da, ez dakit zenbat denbora pasatakoan, aplikazioak txuri beltzean jartzea. Nola? Hori ez dakit ikusi dezuen. Ez? Badaude, mobiletan batzuk bere bertan ekartzen dute opzio hau, eta bestela igual dago zu aplikazioa bat gestea. Zuk esaten diozu, beida, nahi ordu erdi, Instagramen ibili, baina ordu erdi pasata gero, edo beste opzio bada gaueko ez dakiz ordutan, gaueko 9:00-etatik aurrera, nahi dut mobila txuri beltzean jartzea. Eta horrek bultzatzen zaitu konturatzea alde batetik zenbat konsumitu dezun eta ja paseintzeala, edo jartzea balin batzu, gaueko 9:00-etan, gaueko 10:00-etan mobila txuri beltzean, automatikoki garuna pixkat jartze zaizu ja en modo lotara joateko, edo ja utzi berdezula, alde bate utzi berdezula. Imagina, oia jutentzea gaueko 12:00 eta mobila txuri beltzean daukezu. Ez da gogoratzeko bizkat, igual badala garaia, mobilen Instagramen denbora pasatzeko ordez, baina itzaltzen joan barko zenukela. Agurtu horretik nik hemendik berreskuratu nahi dut bat, eta da, esan jendei zigarra lurrea botazkero ez dizula itzingo. Oso ona. Hortxe daukat, ni lehen erretzailea nintzen, eta enun lurrera inoiz botatzen, irutzizieten, azkubien zaborra dala, nazkagarria dala botatzea, eta beti bilatzen nun, hautsontzi bat edo? Zakarrontzia? Hautsontzi edo zakarrontzia. Eta kanpotik orain, behin erretzailea naizela, ikusten dut jendea, eta esaten ben, zuetzea konstiente ze keinua izan egiten eta nola botatzen zuen zaborra lurrera? Bueno, eta gidatzen joan autopista batean, eta derrepente zigarroa lehiotik eta ikusten duzu hor bat horrela zure gana hola suzko pieza txiki bat, eta Xabi Tolosa, eskerrik asko, urte berrirako proposamen sorta gurera ekartzeagatik, lehengoan entzun genituen batzuk, gaur besteak, eta tira, urrengoan, urtea arrankatuta eta urte berri hon esateko aukerarik gabe, izango gara zurekin. Aizu, zerratik ez diazutziko urte berri hon esaten ekaina arte? Ez. Bukatu behar du urte berriaren kontuarekin noiz bait, eta urtarria esan dugu, urtarria. Beraz, urrengoan urtarria oraindik bada, ondo, bestela ja ez. Vale, hitzatzen dizut. Bizker! Tamales, bukatu da gaurko sekzioa aparta, baina lasai egon, datorren astean bueltatuko gara, aurretik kanzelatzez banaute behintzat. Gogoratu, mezuak edo iradokizunak bidaltzeko, sekzio aparta, abildua xabitolosa.com. Datorren aster arte! Aio, Xabi Tolosa, zaindu! Ondo izan, besarka bat. Eta ez oztu Madrid inguru horretan,
Hortxe Xabi Tolosa kontatzeko zituenak eta 11:48 segundu ditugula, bagoaz azken ordukoaren bila estudio zentraletara. Jon Telleria Barrena lankide antxe da, Jon, egunon. Geixo, egunon daizuela inigo, egunon daizuela entzule guztioi, azken ordua eriotz bat, lan istripu bat, kamioilari bat hilbaita Santurtzin bere ibilgailuak su hartu ostean, N644 errepidean izan da istripua, Mamarigako tunelen aurretik su hartu du zisterna kamioi batek eta honen gidaria da hildako Bilboko portuko sareran izan da beharra, eta kamioilariak ez du lortu ibilgailutik garaiz irtetea, baztarraren aurka jo ostean, kamioiaren kabina da su hartu duena, eta bertatik irten ezin da, hilda, esan da bezala, gaur goizian kamioilaria. Egun korapilatxua izan da, abia puntuan errepideetan, Gipuzkoan bereziki, istribularriena Bizkaian entzun duzen moduan, izan den arren, N1 errepidean Tolosan eta AP8 errepidean Elgoibarren, izan dako autoistripu banak, Gipuzkoako errepide sare nagusia ia blokeatu egin duelako, kilometrotako autoilarak sortuz, ordu honetan, errepide joan etorria hobetu den arren, N1 errepidean Tolosan kamioi bat eta auto baten arteko istripua izan da, eta kilometrotako ilarak sortu dira Donostiako norantzan, eta AP8 errepidean Elgoibarren izan da istripua, beste kamioi bat eta hainbat autoren artean, eta ilarak sortu dira kasu honetan Bilborako norantzan. Eta jaso berri duguna, larun batean sarek ditu duen, mobilizazioarekin bat egin dutenen zerrenda berri bat, hainbat herrialdetako 15 eurodiputatu dira, konponbiderako giltzak manifestaua sinatu, eta larun bat honetako mobilizazioarekin bat egin dutena, Galiza, Katalunia, Irlanda, Grezia, Kortxika eta Danimarkako eurodiputatuak daude sinatzaileen artean, hiru ieslari kataluniarrak ere bai, Carles Puigdemont buru, RC eta Benegakoak, Unidas Podemosekoak eta Siristakoak besteak beste. Sarek parlamentari hauen babesa eskertu du eta euskal preso politikoei ezartzen zaien salbuespeneko politikarekin amaitzeko beharra berretsi du. Herritarrei larun batean Bilbora joateko deia egin die berriro ere sare herritarrak. Eta ordu honetan ere adi Parisera begira jarraitzen dugu, oraingoz albisterik gabe, Elizabeth Borne lehen ministroak bere dimisioa aurkeztu ostean, bere ordezkoa nor izango den, ezagutzea falta zaigu ordu honetan, Gabriel Atalen izena da, asko nabarmentzen ari dena, baina oraingoz horren baieztapenik ez, beraz, une honetan, Frantziako gobernuaren gidaritza nork hartuko duen ezagutu gabe jarraitzen dugu, goiza amaitzerako, espero dugu horren inguruko informazioren bat. Besterik ez, oraingoz. Hori Guerdiko Amabietan izango dugu informazio gehiago, eskerrik asko Jon Telleria Barrena, eta esandakoa informazioa Guerdiko Amabietan edatzen eta hori jarraipen ematen egongo garela hementxe naiz irratien. Gu bagoaz aurrera, 11:03 minutu diren honetan, Maialen Tellabide agurtu behar dugu eta segituen. Końca. Bai, ondari zarete entzuleo, korrelako doinu bereziak entzuten dituzuenean, aukera asko dago horren atzean ardura Maialen Tellabidek izatea, eta gurean da dagoeneko. Maialen Tellabide, egunon? Egunon. Zemuzara? Ondo. Urte berri onda, gozoiak. Bueno, ja nahiko ez. Lehenengo aliaz dara gurekin ez? Baina, ez, bizan hemen egon. Bizan hemen zinean. Jazta, urte berri hon bizan, ja. Bi egun gogorra izan. Eta bizar ere hemen izango zara? Irratien ez, baina Tolosa. Bai. Egunon, urte berririk gabe. Egunon, bai, egunon. Gaurkoan galdera pila bat egin ator, ze berezitxua da entzuten nahi gana, nik uste ontan danok gauza duz, ez? Bai. Berezitxua dela. Bueno, lehenengo galdera, ze egin entzuten? Herkules, diru bikoitza. Esateo. Nik bai olako ez. Nik ere euskeraz. Herkules, diru bikoitza.
Bueno, vale. Bueno. Herkules, hirukoitza litzateke, ez? Yuri? Segitxea. Entzuleok. Bueno, ba. Nongua da? Euskera ez da izango, naiz euskera antzartzen baina diogun. antza badu. Bai, Baskoiera orduan. Bai. Euskera ez da, baina antza badu. Uztazu gaiapakean, Uztazu gaiapakean, ze irulegiko eskuarekin, Nongua dala uste zuen. Bikingua esango nukenik, pixkatola bikingua. Irakurri indezu gidoia? Ez. Vale, orduan, hortik dijo ando. Ez esan manik, leku bat esan behar nuen, baina. Ez esan bertzen nuen. Ez bikingua, izango dut horrein. Gaina, itxusia esatea ez duela gidoia irakurri beharko nukeen, baina... Ez, naixot ez dakizuenek. Kopipaste egin dut eta audioak prestatu ditut mailen, eta ez dut irakurri horregatik. Naixot ez dakizuenian. Naixot, zehola sorpresa faktoria hor dago. Baina ez ez baina bai, bikingo nordiko alako zerbait. Zein garaitan kokatuko zenukete? Bikingoaren. Nola zan? Baitxezun, ez? Ideia! Tintirin. Ondo izate. Esango nuke hau dela 19. mende hasiera. Nik esango nuke dala lehen urtekoa. Hombre, horrelako grabazioet egiteko hain zarra ezin du izan, baina ni behintzat garai hortara eramaten, no, pixkat tiraganera. Erraza jarri date. 20. mendeko esan dugut. Bueno, taldia justu entzuten egeana 2017an grabatuta dago, baina entzuten gaudena ez da garai hontakoa, ez da milenio hontakoa. Ez da milenio hontakoa? Hori da. Atzea jun behar dugu. Baina ez da 2000 urtetakoa. Ez da 1000 Ez da 1000 ere, bale. Oso atzea jungo gara gaur. Oso atzea. Baina, bueno, hortaz aparte, zein generotan kokatuko zenukete? Musika bikingoa. Genero bezala musika bikingoa. Kantu gregoriarrak eta musika bikingoa. Bueno. Nik ez da genero bat bera esaten hau kokatzeko. Vale, eso, beto. Bikingoen herri musika. Vale. Ta gehiagi pentsatu gabe zer sentiarazten dizuen. Ze sentiarazi dizuen zutakoan. Ezin egon puntua niri. Vale. Bai, badokan ezako bitatik, ez? Pixkat mantra hola meditatibotik, horrotzea hortan, eta liberean perkusioak pixkate borrokarako deia edo antsitate hori de zerbait gertatzera doa. Vale, bai, más o menos horti dijo asuntua. Gaurkuan kultura nordikoan vikingos telesaia edo metala edo folkaren fanak baldin bazate, pues gaur zegoen eguna Heilung taldean inguruan jardungo izuet. Bueno, ez da Heilung, esaten Heilung esaten da. Izen hitz alemaniarra da, baina bueno, taldia bera pixkat internazionala. Baina oso gutxi, En fin, datu orokor batzuk. 2014an sortutako taldia da, osea, 10 urte besteik ez ditu. 3 kidek osatzen dute batez ere, naiz eta gero jende gehiago parte hartzen duen. Zei gantzuten? Hau, ez dentzun behar genuena. Zan behar nuen ez da gazterik uzik, entzun behar duen naikin. 3 kide ditxegonek, Christopher Juhl, Dani Arra, hola esaten da? Dani Arra, bai. Dani Arra, bale. Barkatu baino, zu Christopher Juhl esaten duzunean, Juhlen eta biok egin dugu autorrelleno kontzeptu bat. Zeitxik? Egin dugu Chris Juhl Jensen. Hori ere txirrindulari Dani Arra baita. Eta Chris Juhl Jensen guretzat da, ez, binomio hautsi ezin, Hori da, Juhl Jensen. Juhl Jensen, bai. Bueno, oin bintzat Christopher Juhl bakarri, musikari eta koizlia, Kai Uwe Faust, Alemaniarra dana, idazle eta vokalista, eta Maria Franz gidoian bihotz batekin jarri ditxela. Kiston, ez kiston pertsona iruditzen, bueno, no sé, abeslarixa, Norvegiarra. Heilung hitzak alemanieraz esan nahi du sendabidea. Orduan, ia ondo esplikatzen duten. Taldian helburua da, zeure harima sendatzeko, oraina utzi eta iraganera bidaiatu behar dezula, bertan zeure arazoak konpondu eta berriro orainera itzultzeko. Hori da behaien kontzeptua edo ez dakit. Olako zerbait. Neretzat badaka zentzu apurtxu bat, ze askotan orainian dazkasun arazo askok
zera da, oi hartzuna da iraganian, ez? Orduan, ez da gaizki plantatu eta iraganera bidaiatu berri zatia. Ez dakitzena... Nere terapeutak hori esaten, no? Ez dakitzena da, ia A.C.ra jun berdeun, plan antes de Cristora jun berdeun. Baina behaiek hori plantatzen du. Bat ez ere baitza nik uste gaur egungo, bueno, eta behaien ustez, gaur egungo gizartiak bere harimakin edo bere espiritualidadiakin konexio guztia galdu dulako, ez? Eta orduan, pues, behaiek konexio hori berreskuratu nahi dute, pues, behaien aintzindari diazen kultura eta erritu eta hitzoi edanak berreskuratuz. Baina, bueno, esan dizuet, gaurkoa berezitsua dela. Así que gaur denso dator eta intenso dator asuntua. Generoak, folka, izan daike hola, pixkat folka zakua handi bat balitz, pues, hor sartuko genuke baitza. Folk metala baitza, ze hauts guturalak, soinu oso perkusioa, hori bai, ez da, gitarra bat behar, orduan nik ez da metal nun sartzen daun, baina, bueno, badauka iluntasun hori gutxienez, eta, bueno, badana fijo da musika experimentala, hori seguru. Hala ere, beraiek genero propio bat izendatu dute, dala historia amplifikatua edo historia onditua olako zerbait, ze berez, azkenien ikerketa lan ondizia da ondare historikoan, eta horren interpretazio bat etzen duen. Eta hori musikara eramaten dute, eta beraiek antzinako musika horrek nola sonatuko zuen edo planteatzen dute. Nahiko fidelak diazela esango nukenik, naiz eta ez dakagun hori egiaztatzeko froga erdi bat ere. Geixen egin duenak izan dira greziarrak, behaien musika izendatzen eta idazten, eta hala ere ezin dezakegu jakin nola sonatzen duen. Orduan, oindik atzerago jutia, edo oindik gizarte edo kultura primitiboetaraino jutia, eta horren soinua zein dan asmatzia, pues nahiko triple oso ondizia da. Baina, bueno, behaien ikuspuntua da, beraien imaginazioa da, eta nik uste behaien proposamenian murgildu inbertzala. Ezin dezu entzune hau zeure aurre iritzisakin, edo soinu moderno baten aurre iritzisakin, edo belarri hoiekin. Murgildu inbertza behaien proposamenian, da behaien munduan, eta nik uste behin hori egin da, ja efektua lortu dezakezula. Eta neurri batean, sinistu ere egin behar duzu, ze azkenen berak esaten zutena, bai, fede kontua. Horrela zen. Ez, behiek ez dizute esaten horrela zen, baizik eta guk, behiek taldek bezala, interpretazio hori etxen duen. Idazkitan oinarrituta, lirika baten oinarrituta, eta historietan oinarrituta. Azkenean, hau da, nola hitzezitzaion hori, paleomusikologia, dolako zerbait. Badaoz, kobasulotan topatu diazen flautak eta olakuak, klaro, zuk ez dakizu zela sonatzen duen. Edo, bueno, bintzat, ezin dezu egiaztatu, edo indezakizuna da hartu, gaur egungo zur bat, zuluakin, eta jo. Eta zatezu, hola izango zen. Behaiek antzeko zerbait plantatzen duen, antzeko zerbait, baina ikerketa lan handiak, musikologia lan pontete bada, hemen egizia zen, eta aldortatik nik uste merezi dula, eta gero aparte oso ikusgarrizia da. Baina, bueno, gero itzengo dugu horren inguruan. Entzun dezagun, bigarren abestitxua pixkat, ja, diskatan murgiltzeko, zer lau diska dauz, nahiko gainetik pasako gea, lau diskatatik, baina, bueno, gitxienez, ideia bat izan dezazuen. Entzuten egiana off-nir diskako, hau hauskatzeko, Chris Galdor. Chris Galdor. Eske gaur... Ez bukaeran ez dago ez du luzatu beharrik, ez? Bueno, eske dia bi vokal eta zazpi konsonante dolako zerbait. Orduan, pues bueno... Chris Galdor.
Bueno, pues oso ondo. Enekin noruego itzaitasun Bueno, 2014 ere bai. Frantziako turrak asko erakutsi digu. Vale. 2014-2016 bitxartian grabatutako diska da, Ofnir deitzen da diska hau. Ofnir da Odinen beste hainbat izenetako bat, ze izen pila bat zituen Odinek, eta horietako bat Ofnir. Estudioko lehenengo albuma da, eta plataforma digitaletan kaleratu zuten, hizkuntza hilak entzuten dira batez ere disko hauetan, eta ondorengotan ebai, adibidez gotikoa, latina, norvegiarraren dialekto hilak, zarrak, arkaikoak, baina hortaz aparte baitza ingelesa da alemaniarra. Eta pixkat da bat iburrillo de cosas, baina bai, dana entzun laike eta besti bakoitzak zerbait desberdina kontatzeizu, naiz eta nik bintzat ez deten tutik eulortzen, baina bueno, xauken eta jazta. Disko hontan konkretuki, Odinen eta bestelako jainkoen, baina batez ere Odinen gatazkak eta sagak eta kontatzen diaz, eta 100% txamanikoa da, diska. Osea, helburua meditazioa da, helburua bidai bat da, eta hori dana. Eta okerrez baldin banago disko guztitan dago track bat, más o menos erdi kaldera, ez dana musika, baizik eta kontakizun bat. Eta hor bai da garrantzitsua batez ere alemaniar ulertzia, ez bestela, bueno, itzulpenen bat edo beste entzun topatu dezakezu, baina ez da hain erresa, baina bueno, horixe, jarraitzen dugu, 2017an Lifa, ez nago ziur Lifak zer esan nahi duen, baina topatu detenan arabera bizia esan nahi du. Eta hau da, Lifa diska hau da, zuzeneko grabaketa bat, YouTubeen topatu dezakezutena, uste dut integro, uste dut osorik da ona. Gomendatzen dizuet, oso ikusgarria da, eta zerri buruz egian ikusteko balioko dizu. Ze begitatik sartzen da asko taldeu. Segundu bat emaialen, hemen txatean galdetu digute eta Indio jarrek dion, nei honek Circo del Soleko musikari gogorarazi dit, zerikusirik dauka? Ez esango nuke. Ikusi beharko Circo del Soleko ze musika ez da zaila patroi ritmiko perkusibo horiek erabiltzea, ze dantza giroan eta horrelako garaitako musikak eta nahiko azkenen folkloreak ere badaukate antzekotasun asko patroi ritmiko horietan batez ere, ez? Bai, bueno, gero baitza talde honen musikia erabili da beste proiektu batzutan, agian Circo del Solekoek erabili dute jailungen musika, auskalo, baina ez dakit, ez dakit. Eta onartu berdet ez dela inoiz ikusi Circo del Sol, orduan ez dakit zen musika. Baina bere musika batzuk entzun ditut kontua da, eta Indiokarrak zuzenduko digu akaso gehiago entzun edo ikusi badu, Circo del Solen hainbeste musika estilo, hainbeste emanaldi ezberdin, amarkadetan hainbeste musika sormen egin dituzte, honik nukeela jakingo esaten. Igual ze tematika erabili duten. Hori da. Ba, ez dakit. Sentitze dut Indiokar, ez dakit erantzuten. Ez, nik ere ez. Badakita diez, Circo del Soleko musikan Iñaki Diegez akordoilaria ibilizela imaturtetan. Akaso galde dizeo geu horrelako eraginik izan den, baina... Bueno, ondo dago, behintzate galdera bota diguta. Eta referentziak hor dagoz, niretzate bai ondo dator hau dana. Bueno, kontzertu hau izan zen, Lifa kontzertu hau, zuzeneko diska, izan zen taldean lehenengo kontzertua 10.000 pertsona aurrian. Lehenengo bolua. Wow. Eta Herberetako Castlefest jaialdian, dala, jaialdi, tope guapa, berda, erdiaroko fantasiasko jaialdi bada. Frikizetatik frikizenak hor topatzen diaz, elkarrekin. Eta hauekin zuen lehenengo kontzertua bertan, eta izugarrizko arrakasta izan zen, eta irakurrieten arabera ez da egitzi igual hau fantasma da badan, edo ez? Baina mende ontako, 21. mendeko 30 kontzertu onenetan sartzen dute kontzertu. Así que gomendatzen dizuet. 20. mendeko? 21. mendeko. 21. mendeko 30 kontzertu onenetako bat. Gomendatzen dizuet ikustia, oso ikusgarria da. Eta naiz eta taldiak berez 3 parte ditun, kontzertuan ziar 27 kolaboratzaile ibilizian aurrera tatzera, hoien artean aktore pila bat. Eta saltzen dira armakin, nola, Josuz, inatzet edurriko, armadurakin, armadura ez, eskuduakin, eta lantzak, eta benetan ikusgarria. Eta oain entzuten egean nada, Mait Jan, dala ustet kontzertuan hasiera, eta, nahi, onartu berdet, abestidanak laburtuen ditutela, ze 13, 9, eta minutu asko irautu dituzten abestizia diaz, eta trantze hortarako balio da, de hecho, diska hau berez Ofnirreko repertorioa da, baina helburua zen
ikuslegoakin batera trantze baten sartzia, erritu bat etxia. Orduan pixkat egituratu intzuten desberdin, eta idana, eta urtebete tardatu zuen kontzertua prestatzen. Bai. Urtebete tardatu zuen. Ni pixat bildur puntu bat ematen dit, eta ekartzen dit burura, Jumanji pelikulan baita ez, pixkat denboran atzera egiten dute, eta animaliak etortzen hasten direnean, elefanteak eta lehoiak eta horrelako musika agertzen da. Bai, oso primitiboa. Bai, hori, eski hori da helburua. Osea, behaien erreferentzia burdinaroan eta brontzea arean da. Oso atzian da. Eta, ez da, ni siquiera erdiaroa, edo, ez, mendeak atzera, horretzatik zuet, A.C. garaia. Antes de Cristo garaia. Eta... Antes del Cristo, porque antes del Cristo garaia, bai. Orduan, pues, bueno, behaien referentzia hor da, orduan, pues, bai, oso primitiboa sonatzen du, oso eske da, ahotsa eta kolpiak, ez da bestik, baina ez da gehiago ber. Digeridu bat ere badago, hautsaren lekuan, digeridu haus guturala dira, baina... Adarra da, adar bada. Hain beran dagoena? Bai, adar bat. Eta gero baitza, bueno, intzingo dugu horran inguruan, ez den nahi aurratu. Jarritze dugu, 2019an, Fuza, ez da gitxola oskatzen dan, baina, bueno, dia abecedario errunikoko lehen lauzeinuak, orduan ez da esan nahi bereziren bat dakaen, baina, bueno, Fuza. Estudioko bigarren albuma da, Ofnirren bikote femeninoa, hola beraiek definitzen dute, Ofnir leheno komentatu izuet odinen gatazkak eta gerrak eta kontakizun oiedanak diaz, eta hor dia hemen Fuzan Maria Frantzen ahotsan bitartez geixo sorginkeria munduan sartzen gea eta aztikeria eta gauza oiedanak eta olerki islandesetan oinarritutako abestixak dazka, Nei diskoa guztu zitzaiten, ez da gitz, oso politxa iruditzezat. Iluna eta momentu askotan pentsatzen dut, hemen eindiat, botadiat hemen sorginkeri bat, zehose pasako zitu, zehose izdia sakrifikatzen nere izenian, holako zerbait sentitzezu, akelarre baten zaoz parte hartzen, nola baitz, eta baka magia hori, eta Maria Frantzen hotza benetan, ikusgarria, juragarria, hipnotikoa, benetan. Baina, bueno, eta azkenik, hau bai entzunet oso zorik hasieratik bukarara, 2022an, oin dela gitxi, drift dela bilera, esan nahi du drift hitzak, entzun dezagun Tenet. Haian batek sorpresa ematu eta badaki zeaidan entzuten, baina Tenet abestizia neko kuriosua da. Arripo, Tenet, opera, rotas. Sator, arripo, Tenet, opera, rotas. Sator, arripo, Tenet, opera, rotas. Arripo, Tenet, opera, rotas. Batematek badaki ze hitz dia zen. Ez, eta hizkuntza? Nik Sator ulertzen duen. Nik bai, Sator. Bai. Egia, bazauden hitz batzuk. Bai. Eta sonoritatea pixka batzutan euskeraren... Sator, da. Sator arepo, Tenet, opera rotas. Oida. Sator arepo, Tenet, opera rotas. Hola, hauskatuta, igual, hizkuntza jakin dezakegu? Opera hitza? Opera alemana da? Ez, latina. Latina da, hitz latina. Abesti hau da, abesti palindromiko bat, eta niko hain esan detena, Sator arepo, Tenet, opera rotas, palindromo bada. Tenet hitza bera palindromo bada. Eta hau da, gaztelera apuntatu dut, kuadrado magiko de Tenet, Pompeian topatutako hitz joko bat, edo zorginkeri bat, edo, kontua da, azaltzen dira hor karratu perfektu baten hitz hauek, eta edo zein norabidetan irakurritxa, Sator arepo, Tenet, opera rotas irakurri dezakezu. Aurretik atzera, atzetik aurrera, goitik bera, tapetik gora, Sator arepo, Tenet, opera rotas. Eta hor, hitz joko bada, eta hartzen dute hau,
Eta azten, ja, behin da berriz errepikatzen, baina behin da berriz ez dakitean 3-4 minutu errosarioa mateu. Piskat, badaka puntu hori, errepikapen puntu hortan kontzentrazio maila batera iristen zehala, burua deskonektatu dezakezu eta gauzei edanak, eta abestia bera palindromikoa da, hasi da bukau berdin etxen duen. Baina, bukaeran gauza bitxi bat dao, eta hemen bai nabaritzen da latina, eta nik hemen etxen dute aprezio musikala edo, nola beraiek, latina oso hizkuntza zarra da, baina urte mende askotan zehar edatutako hizkuntza da, mende askotan zehar edatuta eta evoluzionatu den hizkuntza da. Eta nabaritzen da nola, beraiek latina ez hain arkarikoa irakurtzen dutenian edo abesten dutenian, estiluare aldatzen du, orduan. Inigo, posible desunian mesedez jarri dezakezu teneten bukaera? Ez da hau, teneten bukaera, mesedez. 5. uste dara. Arrazoi duzu. Tenet eta teneten bukaera izenekin enez nire. Tenet pelikulak zer ikusi dauka? Bai. Kontu honekin ez dut ikusinik pelikula, baina... Bai. Nik orentzun dut zoragarria da... Ez, latina. Barkatu, baina entzun berriro, Santua. Zuek ere entzun duzue? Hombre, baina esan dezula, bai. Zoragarria dalen... Bueno, kuriosidadia baldin bakazu Spotify entopatu Tenet, eta bertan azalduko zaizue letra dana, eta ikusiko zuen nolaztun jartzen zoragarria, baizik eta antzeko zerbait, hori bai, antzeko zerbait, baina latinez. Orduan, hemen entzuten dezuena pixkat Gregorian, ora hurbiltzen den zerbait da, eta nik hor bai etxen dut hor apreziazio musikal bat eta txalotzekoa iruditzen zait, ze bada hizkuntzak evoluzionatzen duen moduan, musikak ere evoluzionatzen du. Eta beraz, kantu polifonikoa entzuten dugu hemen. Eta behaiek horrekin fidelak izan diaz. Eta hori, hizkuntza aurreratuago bat abesten dauden momentuan, musika aurreratuagoa ere egiten du. Eta pila guztau zitziten gaina, horren zuten egon topela zai, eta derrepente hau entzun unien izan como, ai, bola, letxe! Bazuk jendenekin entrevistate egiten balin baduzu, bi orduko saio behar duzu, aste betez? Aste betez edo asteako egun bakoitzian. 2 ordu egunero, aste betez. Ke ba, ez daimeste ez. Gaina ez gehan, bueno, igual bai, ez gehan tendiduko, orduan oso motel jongo zan. Baina ulertuko bazen ute elkar esan edut. Bueno, inglesez hitzeiten du. Asko dutela kontatzeko, Bai. Eta falta dana. Baina, bueno, de hecho, hor bukaeran jarri deten, berez gauza gehiago askat kontatzeko, baina ez ditaztirik ematen. Baina, bueno, guazen baliabide musikaletaz hitzeitera. Baina, bueno, itxoen gauza bat, diskonen reviewa hipnotikoa. Osa, drift, gomendatzen dizuet, begisak itxita, argisak itzali, kaskua jarri eta sartu ozean hortan, daian una atatezaten, da noiz atatezaten. Benetan gomendagarria, ni ez naiz bat ere mistikoa da gauza biadanak, nahi bat ere, baina honek harrapatu inau, nola bait. Eta gomendatzen dizuet. Osea, ni harrapatzeko gai izan baldin bada, naizela izugarri eszeptikoa gauza hauekin, eta gomendatzen dizuet. Ez dakitzi zer dan, baina... 2022ko Drift diskoa. Bueno, berez, beste laurak, beste irurak, baina honek harrapatu nahu. Norbaitek interes oso handia badu, hasieratik hastea konbenizuk esan duzun bezala ez hori hizkuntzen garapena, eta bestela. Baina, hola golpetik diskoa nahi badu eta gehiegi izatu gabe, 2022ko Drift diskoa. Bai. Ez dakite ordu betera iristen da, nik uste baietz, ordu bete pasatxo. Baina bai, oso gomendagarria. Bueno, baliabide musikalak. Dituzte lau, lirika, instrumentuak, ahotsa eta teknologia. Lirikan, dituzte, harri errunitako idazkiak, lantzetako puntetan dauzen hainbat hitz baitza, txamponak, sagak, olerki islandiarrak, espiritualitateakin zerikusi zadakan edo zer, eta hori bai ez daude egiozkotasun historiakoaren bila. Alegia, sarritxan adibidez, badauzkate txampon batzutan oinarritutako abestiziak, anoan, uste dala, ez dakixe zaidia zen ezaten. Ez dakixe hitzoien esan naia. Hitz batena bakarrik dakixe. Baina txampon horietan topatutako izkiak diaz, eta itzulpena badakixe zela irakurri berdan, lan hori egin da olako, baina esan naia aztu ezautzen. Orduan, pues bueno, ez da bakarrik
zerbait konkretua esatia, baina baita hizkuntza horren sonoridadiak bai jolastia ere bada. Orduan, pues bueno, badaude hor. Ba hori, ez dela beti super zehatza entzuten nahi zeatena, baina badauka, nik uste oso hori, ondare historikoa berreskuratziakin badaka zer ikuski asko honek. Oain instrumentuak, hemen igual pizkat flipa ingo ze, baina ona. Bai, eurek entzen dituzte instrumentuak, ikusten diazen instrumentuak beraiek indakoak diaz. Danbor mota pila bat azka, larrua erabiltzen dute, ezurrak erabiltzen dituzte, adarrak, zaldizanak, auntzanak, oreinanak, eta baita ere giza, ezurrak, odolak eta errautsak. Bai. De hecho, behaien... Ze necesidade. Behaien tambor nagusisa, saldian larruak ininda dago, baina dazkan marrazkixak taldeko partaidien hiru odolak ineindakoa da. Bueno, jazta, horretik. Bakoitzari berea jangoikoaren legea. Oida, jazta. Baina jangoiko asko dauzkaturna ez dut, Eta errautxena adibidez, ez dakit errautzak ze soinu klase etxen duen. Pentsatzen dut geixo dela showan parte bat emaran horako zerbait. Izan nahi ez dakit. Eta giza ezurrak normalian antza behaiek ezautzen dituzten pertsonan ezurroiek diaz. Pertsona kutxunenak. Zautzen zituztenenak ez? Bai. Zautzen dituztenena baino. Bueno, zituztenenak, oida. Nabile, errautzen soinuarekin hor kateatuta, errautza segunda zenbat erreden eta nola dagoen, eta... Oso azkar esan diazen. Granoan. Ni barkatu baino, giro guzti ikusita ez da izarati nire burua joan den giza errautzetara. Eta orduan, bai, ezke giza. Pertsonenak. Pertsonenak oso xaututa egoten dira, ez? Horretxik nik uste ez dela soinua etxeko. Horretxik pentsatzen ez dela inbeste soinua etxeko. Bueno, igual, shaker moduko bat inlaike, baina ez da egitz. Bai, akian zaratin dut ez da. Ez da egitz. Edozein kasutan... Edozein kasutan... Horrena shaker bat hartzen dudanean, badak, jazta. Kojonauta. Egunen baten ni hemen egongo naiz. Distantziara egingo du, bazpa. En fin, bueno, kontua da, adibidez, pertsonan ezurrak bai erabiltzituzte, da ikustezu klik, zentezu hor daoz, kubito eta radioa. Jazta. Osea, bai, eta aurpeixan jartzen dituzte animalizan ezurrak, mandibulak, eta garezurrak, eta pixka denetik. Eta, bueno, jarraitze dugu. Beste kultura batzutako instrumentuak ere erabiltzen dituzte, bazpare Ego Amerikakoak eta hola, eta Indiakoak. Ahotza, kantu guturala eta difonikoa, ja badakigula hau zer da, esplikatu genuen. Deno Julen komentatu den plan, hori hain grabe zer da, ahotza, bai. Eta Maria Frantzen teknika ezberdinak, diazela mundialak, eta badaka konkretuki teknika bat kulnin deitzen dana, baina ez da hola denboraik esplikatzen, baina bueno, mundiala da, jarri Googleen kulnin kakin, eta flipa ingo zuen. Eta azkenik teknologia, naturako elementu eta soinuak eraldatzen dituzte ordenagailu bidez, de hecho, showan pixkat atait ez daituz, ikustezu hor parafernalia tribaldana, da repente MacBook bat, Azatzu, hau, pixkat, disonantzia kognitibo pixkat emateu, eta betxat taldeko batek, beta horrekoak ez ditxuk, entzan kontzerturako, tio, jarri lentillak, osea, damakizu hor rollo txamaniko dana, da kasula hauntzan zurrak aurpeixan, da beta horrekoa ere bai. Ez, osea, fidela izan, osea, hasta el último momento. Igual amasei dioptria dauzka. Fidela balin bada, ezin ditu lentilla jarri, gara hortan eto lentilla. Bueno, baina ikusi berko du, show hain, verdad, no sé, bueno... Tamborra handi bat jotzeko betaurko ni ez da behar, horra asmatzen duzu, Pero baina gainontzeko danak ikusteko igual, bai. Bueno, ia zautzen ditu. Eta hori, sintetizagailuak erabiltzen juzte, atmosfera sortzeko, da olako, hori, bestela instrumentu modernoak ez dituzue batera ikusiko. Edo oso gitxi. Oso gitxi. Eta berez gauza gizio da, oskontatzeko baina hemen isilduko naiz, zeinoak esan dit, isildun behar naizela. Ez bukatzen joan bertzen nuela. Baina turboa sartu dut. Bapatean sartu ez dut turboa, eta azkenean sobratu egin zaizu denbora. Bira, beto. Hola geixo aldo bintzun. Maia lentilla bide agurtu egingo dugu, guzti honetan zehar txundituta geratu bazarete, Heilung, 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 taldeari buruz aritu gara. Hainbat lanetaz, berriro entzun dezakezue erreportaje edo analisi guztiak, baina Maialenek aipatu du Drift, DRIF, Drift diskoa, goiti berantzun eta txoratzeko moduko ere
badela. Guk tartetxo bat egingo dugu, urrengo 2 minutuetan, Heilung entzuteko, Maialen Tellabide agurtuko dugu. Maialen, eskerrik asko. Zorretxik, urren arte. Eta segituan gurean izango dugu Txano Gorretxu ipuinen sortzaile. Julian Rodríguez gurean izango da, eta Amaia Zubeldiaren laguntza, zeinu interprete lanetan izango baita, pertsona gorren munduan eta Julian Rodríguezek sortu duen gorrentzako lan honetan ere, murgilduko gara, azken 25 minutu eta. Naiz irratian, bigarren kafea. Bazen behin batekin hasten da guztia, eta sardadila kalabazan da ororen amaiera. Aspaldi ikasi genuen, ondarea ez dela monumentuetara eta objektu bildumatara mugatzen. Aitzitik, gure arbasoengatik jasotako eta gure ondorengoi transmititutako tradizioak edo adierazpen biziak ere ondarea direla. Hau da, ipuinak ondarea direla. Zorora jautsi dira beleak eta nizarura begira azken hor duan balitza. Naiz eta euskorrak izan, ipuinak kulturaniztasuna mantentzeko faktore garrantzitsuak dira, gero eta handiagoa den globalizazioaren aurrean. Hainbat komunitateren kultura ondare inmateriala ulertzeak kulturen arteko elkarrizketa bultzatzen du, eta beste bizimodu batzuekiko errespetua sustatzen du. Horregatik dira hain garrantzitsuak ipuinak. Arrastaka arrakasta irinak sobranta falta duzuen mania. Ferraturiko antzarek liberatu egin dituzte. Transmisio horren balio soziala izugarria da, baina tamalez, denok ezin dugu ipuinekin modu berean gozatu. Askotan, ahozkotasunarekin lotzen ditugu ipuinak. Ipuin kontalaritza irudikatzen dugunean, heldu bat ikusten dugu adi-adi entzuten ari den publiko baten aurrean. Baina zer gertatzen da ipuina ezagutu nahi duena gor komunitatearen parte bada? Julian Rodríguezek erantzuna eman dio galdera horri, eta Txano Gorretxu eta Hiru Txerritxo Gorrak aurripuinak sortu ditu. Goazen bada, ipuinen munduan murgiltzera. Eskuartean dut ipuin horietako bat, Txano Gorretxu, duela gutxi argitaratutakoa, baina, uste dut, aspaldi sortutakoa, ezta?
agortuko ditugu bada, gure gaurko bi gonbidatuak ez dago Jori. Bai, neski. Bueno, Julian Rodríguez da gurean, egunon, eta berarekin Amaia Zubeldia itzulpen lanak egingo dituena, eta zeinu hizkuntzan entrevista hau irratiratuko duena. Egunon. Bueno, patxara zartuko dugu eta lasai joango gara elkarrizketa hau bideratzen, ezta? Juri, Julen, guk galdera bota, Amaiak itzuliko dio Juliani eta Julian erantzuna Amaiak jarriko du hitzetan guretzat, hori izango da. Gutxi gara bera prozesua, beraz, bagoaz. Historia bera esku artean duguna oso bitxia den arren, galdetzen hasi aurretik beste istorio bitxi bat ezagutu nahi dugu. Entzun dugulako, edo irakurri dugulako, txoritxo batek kontatu digu, etxea garbitzen ari zela Julian, agertu zirela paper batzuk eta hortik sortu dela istorio hau. Egia ote da hori? Bueno, Julianek esatu baiet, dela urte asko zeukan gordeta etxen, ez, paper batzuk, ideia aspaldi zeukala burun, baina oso zaila izan zala aurrea matea, eta orduan gorde intzula. Eta aurkitu zuren esan zuen, gogoa dauket merriz martxan jartzeko. Eta orduan horta ekin ziola. Beraz, aspaldi sortuak, baina orain dela gutxi argitaratuak, aipatu dugu ez, zaila zela, hasiera batean garai hartan, baina orain animatu zinela, animatzeko ordea laguntza behar izan duzu. Bai, ez esateu, bai, oso argi esateu gaien jenea. Bai, behartzun grabatzeko zeinu hizkuntza, bidali zuen Madrileko lagun batiri, Monika izeneko neska bati, interprete lanak eta ditula, irakaslea da, Madrileko instituto baten, pedagoga ere bai, eta seitun, baietz esan zion. 2 puntz euskala esan zion, esplikatu zion, irutxerritxo eta txanogorritxun ipuinak moldatuta ziela, ez zizkion arazoi jarri, eta oso interesgarri eritu zitzaion, gai hau azaleratzeko. Gai hau azaleratu diozu, gor komunitatearen eta kulturaren inguruko sentsibilizazioa egiteko aukera bat dela irakurri dugulako hemen bertan. Horari da, zein hizkuntzan galdera Juliani bideratzen, Amaia Zubeldia interpretea? Baiet, esatu baiet. Pertsonagorrak, pertsonagorren kultura, zein hizkuntza, gizarteak ez dula ezagutzen. Gor komunitatea ez dula ezagutzen, da garrantzitsua dela, difusio hori egitea. Baina ez bakarrik pertsonagorre, baizik eta entzuten duten entzat ere bai. Zein hizkuntza ikasten duten ikasleek, heziketa soziala, denentzat. Denentzat. Julianek garrantzia handia ematen dio, ez dela bakarrik gormutuentzat, ezta, edo gorre pertsonagorrentzat, baizik eta gizarte guztiantzat. Gu aritu gara txanagorretxu irakurtzen, eta esaten duzuenaren arira konturatu gara, ez dela soilik pertsonagorrentzat. Asko ikasi dezakegula, gor komunitatearen kulturaren inguruan, txanagorretxu izena entzunda asko entzule kulertuko dute, txanagorritxuren egokitzapena da, eta bertan konturatu gara, egian guretzat ohikoak ez diren gauzetaz, ezta? Adibidez, ilustrazioak dituenez, ikusi dugu txanogorritxuri amak izenez deitu beharrean, berarekin hitz egin behar duen bakoitzean, sorbaldan ukitu egiten diola. Liburu hartzeu.
horri aldoi bilatzeko pentsatzen. Julian ari da Txanogorretxu liburuan bilatzen irudi eta kamarari irakusten, baina hortzik ikusten dugun nola amak sorbaldan ikutzen duen. Hori da ezin du jokatu, ez duen zuten. Amak zeinu hizkuntza pixka dakiela, amonak ebai. Hoi da, Txanogorritxu gustatzen zaiola amonari zeinu hizkuntza erakustea. Gehiago erakutsi nahi du. Bai, 8a etortzen denean, claro, Txanogorretxuk ez duen zuten. Eta Zaratak ez dituen zuten. Baina ikusten ditu animaliak mugitzen, belarra, eta orduan, begiratzen du, atzera begiratzen du, esan ez gertatzen da, baina ez entzuten duelako, baizik, eta zer susmatzen duelako. Txoriak egak ateratzen dira, eta arraro iruditzen zaio. Baina Zaratak ez duen zuten. Beste horrialde bat erakusten du zeinu hizkuntza ateratzen den horrialde bat. Hori da, 8a topatzen duenean konturatzen da, poliki-poliki egin behar dula. Eta erakusten dizkion hitzak, agertzen dira marrazki hauetan. Irudikatzen ari da, gauean adibidez, juerga ateratzerakoan, nola, garagardoarekin, nola komunikatzen diren, gauza bera dala, azkenen gauean ere topatzen dira, zeinu hizkuntza dakiten pertsonekin, kasu honetan, berdin. Bueno, geroz eta jende gehiago ikasi barko lukeela zeinu hizkuntza, ez? Komunikatu alizateko beto. Txanogorritxuk 8ari erakusten dizkio hainbat hitz, koloreak, loreekin jolasten ari dela, liburuak ere balio digu zeinu hizkuntzako hainbat hitz ikasteko, ez soilik liburua ulertzeko, ezta? Eten du baietz, noski. Eta berez, hitz hauek horrela jarrita hemen irudietan, edo testuan ere agertzen direla behat, eskuak nola direnez, esaten duenean, o nola da, te, 8a hitza esateko, ere asmoa izan da, pertsonak ezaketenak zeinu hizkuntza, fijatzea eta ikastea pixka bat. Zenbat denborako prozesua izan da, ze hemen sekulako lana dago, badaude ilustrazioak, badago idatziz ipuin bat, baina badaude QR-ak, badaude bideoak, badago hiztegi txiki bat. Zenbat denbora behar izan duzu sortzeko liburu hau, Julian? Hortxari da berri hori, Amaia. Zeinu hizkuntza bidez galdera bideratzen. Urte terdi. Urte terdi. Zergatia esan nahi du. Laguntzen ongean pertsona asko, ni barne hon naiz, karo lan hain deu, gure lanak dauzkagu, orduan, hori da, irakasle asko ongea, bertan, orduan astean zer oso zaila izan da lan egitea, hori da, 3 hizkuntzak elkartu ditugu, 3 hizkuntzetan daudelako ipuinak, gauza asko proiektu honetan, eta hori izan dela, urte terdiko lana. Nik Amaia esate nik, 3 hizkuntzak pixkat koherentek izaten, eta berdinak izaten saiatu nahi. Hori da. Azkenen 3 hizkuntzak, banan lantzen jun behar izan geha, gero denak elkartu, gauza bera esateko, eta lana handia izan da. Hori denak koordinatzea, guztatu iten du asko denboran. Euskera, katalana eta gaztelaniaz daude eskuragarri, hori hasieratik izan duzue argi, hizkuntza horietan izan behartzuela, gerora iritsi da, nolako izan da prozesu hori?
Bai. Gustatuko litzaioke gehiago egitea, baina denbora behar dula esaten du. Bai, hori da. Berak nahi du garrantzia ematea ez dela bakarrik 3 hizkuntza, baizik eta 3 zeinu hizkuntza ere, bai. Hori da. Eta gero itzulpena egitea. 3 zeinu hizkuntza desberdina dira. Katalana oso desberdina da. LSC deitzen zaiona. Euskera eta gaztelera antzeko dira. Baino zeinuak egiten dituenak, ahoarekin egiten ditu mugimenda desberdinak dira. Orduan horrek garrantzia dauka. Hori da. Garrantzitsua da hori, ez? Berak garrantzia ematen dio, horri naiz eta gaztelera eta euskeraz antzeko izan, interpretatzen ari den pertsonak esaten duenean euskeraz edo gazteleraz esaten du. Orduan horrek aldatzen du. Rojo, hori da, gorria, ez? Ahotsarekin esaten duzu rojo edo gorria, naiz eta zeinua berdina izan. Txanogorretxu jolasean zebilela, ama urbildu zitzaion. Txuriarekin berdin gertatzen da. Katalanez ezaki. Hori gehiegi litzateke, dena ezin da. Bueno, Inigo, Julen, gizu, Txanogorretxuren ahotsa, Txanogorretxuren bikoizketa zeinek egin duen? 2. kafeko lagun batek? Intza Unanue, artista hondiak, gurekin Durangoko azokan afalduta parranda botatakoak. Kontatu genuen. Intza Unanue jarri dio ahotsa Txanogorretxuri. Bai, badakit. Beraz, kontuz, ez zaitez bidetik urrundu. Ados? Bueno, hori ere kontatu behar dugu. Liburua hartzerakoan, daudela hainbat QR, eta bertan, hori, audioak entzun daitezke, kasu honetan guk euskarazko bertsoarekin ari gara lanean, hortxe entzuten genuen orain entzun duguna, baino ikusi ere ikus dezakezue, streamingez jarraitu gaitzezuenok, edo bestela bilatu dezakezue, YouTubeen ere badago zein hizkuntza bidez entzun duzuen ipuño hori bera, edo atal hori bera, kontatzen ari den zeinu itzultzailea. Eta horrela, bueno, hau bai dela transmedia natural bat esango dugu, ez? Ikusentzunezkoa, zeinu hizkuntza, hainbat hizkuntza, lan ikaragarria egin dute guztia osatzeko, eta egia esan, eskertzekoa da horrelako lan hartu izana, eta mendik, zorionak egileari, ez da? Ezingo dugu dena kontatu, amaiera kontatzea, ez? Pelikularen amaiera kontatzea bezala hori gaizki ikusita dago. Baina, bai kontatu dezakegula, Txanogorretxuren ipuinean eiztaririk ez dagoela, adibidez. Itzulpenetan ari dira? Ez dela beharrezkoa esaten du. Hori da, hilketak, jotzea, horrelako noski, zertarako bekentzea. Barkamen askatzea, bueno. Bai, lipuina egokituta egon beharrean soilik gor komunitatera egokituta dago 2023ra, esan dezakegu. Hori da. Eiztaria alde batera, biolentzia hori kenduta, erailketa kenduta, gaur egungo ipuina. Claro, erortzen da zulo batera, ez? Berak esplikatzen baino. Ez dakizu hiltzen deno ez, baina bueno, ez du zertan atera behar. Hori da, konturatzen denean gaizki egin duela, San diotez esplikatzeko gehiago. Nik esango dut, irakurri dudala eta ez duela maier hori espero, hori bakarrik esango dut. Beste izpuina hartu du, Irutxerritxona, adibidez, teiatuan dagoenean otsoa irristatu eta erori egiten dela. Bueno,
Bai, egokituta, ipuinak egokituta, esan bezala ez soilik haur gorrentzako, edo familientzako, baizik eta gaur egunera arte. Beste adibide bat jartzen du, Irutxerritxoak oian daudenean otxoarekin, esaten du, hori ikasi nahi dula zein hizkuntza ere, bai, aztuta daukalako. Aipatu dut nik Txanogorretxurekin Durangoko azokan egon ginela faltzen, baina Julian bera ere Durangoko azokan izan zen, eta jakin nahi genuke esperientzia zer moduzkoa? Esaten du oso ondo gontzela, mai bat zaukala, vale. Zazpi gratzaiekin hori da. Talde desberdinak, baina mai bat beran. Etzekitela zein hizkuntza, baina interesa seintu pizten zuzitzaiela. Jende asko ezagutzu zuela. Eta oso ondo, oso gustora egontzela. Pentsatzen dut agian irakasleren batero gerturatuko zela, ez? Ari gara familietaz hizketan, baina hau eskoletarako ere oso garrantzitsua izan daiteke. Irakasleek, pertsonak, zein hizkuntzan interesa zuten jendeak. Hori, jende asko erosten zuela, erosi zuela ere bai. Naiz eta zein hizkuntzaz jakin, denek. Bueno, Julian Rodriguezekin ari gara, Amaia Zubeldiaren laguntza ezinbestekoarekin, irrati uinetara haren, ahotsa, haren zeinuak eramanaz, baina egia Julian Rodriguez izateaz gain, Txanogorretxu proiektu honetan, den ditugu marrazkiak, Edgar Murillorenak, zeinu hizkuntzatik itzulpena Marisa Arruabarrena, zeinu hizkuntza Ema Vallejo Canales, hortxe ikusi dugu berrikuspen lanetan Oianan Munduate aritu dela, 3 hizkuntzetako berrikuspena, gaztelera, euskara eta katalana Amaia Zubeldiak berak egin duela, bikoizketetan Intza Unanue, Andoni Uranga, Oianan Munduate, Marisa Arruabarrena, Goiuri Unanue eta Leire Zinkunegi aritu dira, aipatu dut Edgar Murillo marrazkietan, ikusentzunezko teknikoetan Amaia Zubeldi eta Edgar Murillo bera, maketazioa Edgar Murillo gozatu du eta koordinazioa Julian Rodriguezek. Ikaria Art Graphics esean argitaratuta, Bartzelonan, 2023an. Aipatu du Julianek gaurko saio hau astean, edo gaurko elkarrizketa hau astean, talde lanetik egindako zerbait izan dela, jende askorekin osatutako lana izan dela, eta horre garbi geratu zaigu, baina guk eskerrak eman bardizkigu bioi, Juliani, eta Maiari gure talde honetan bat egin, eta talde lanean denon artean lortu dugulako, elkarrizketa hau naiz irratiaren uinen bitartez, gure entzulekin elkarbanatzea. Esateu bakarrik ez dingo lukelain. Guk ere ez. Julian Rodriguez, mila esker, Amaia Zubeldia, mila esker zuri ere, benetan eskerrik asko, eta nahi duzuen arte, bidea topatu dugu eta jarraituko dugu, inen bitartez, zuen proiektui zabalkundea emanez, nahi duzuen erako. De nada, esateko. Zorregatik, izan ondo. Barnea markaz berdeak Nola lokatzaz Eta aurrera egingo dugu guk hemen bigarren kafean. Eta aurrera egiteko agurtu ere egin behar ditugu gaur. Gure entzuleak, Julen Goikoetxea Orbegozo, datorren aste artean, ondo bidean elkar ikusiko dugu. Hori da, ondo ibili. Goiuri ez izaran, zuri ere, datorren aste arte ez, bihar arte, naiz eta bihar egun berezi izango den. Oso berezia. Bihar Goiuri zahartzen hasiko da. Zorion mezuak, pastelak, nahi duzuena, Rondilla kalea 15, 20.000 Tolosa elbidera, bigarren kafearen laborategira, bidarira zai. Bihar arte, goizeko 10:05 hemen izango gara, jo! Keep calm and bigarren kafea.